Asteburu honetan, Bermion Arrainasoki ospatuten da eta bueltatzu betemoten etorri gara Itxuki irrateatik ia zertopaten dun. Agudu jakin ia zintzen gehizen salduten dan produktue. Gehizen saltzen dana dire patiek, pate da atunen deskabetze edo bestela olizfagaz. Hone bizek. Bueno, guk urtero makaioa saltzen dugu gatzagaz, baina urte guztizetan ez da bardin. Urte batzutan makaioan kokotxak saltzen digeizago, beste batzutan birrintue, baina danetarik eroaten dugu jentik. Danetarik apur bet? Bai. Holan baten bat... Ez, normalin kokotxak zitu asko ukitzen dabe, beti kokotxi normalin ez talez egunaro jaten. Besti, igual, salide gehiago deko, patatakaz edo piperrakaz egitxego kokotxi, bueno, ez da horren beste jaten, orduen ez da inoikue igual, orduen... Ez da oikue, orduen jentik gehiago hartzen dago kokotxi. Ia hemen gauz, Gilda Zurdai bai, zein jezuen produkturik arraskaztatzuena edo, gehizen salduten dana? Guri eta bi produktu dako guz, antxoak gatzkitzikoak eta Gildak. Azkenien gero dako gu galuzi pate eta holan gauzen gizau, bai azkenien gure berezitasune da antxoak gatzkitzikoak eta Gildak. Hemen gauz alakranan eta guduz jakinia zein zen produktu gehizen salduten dana edo arrakastatzuena? Pintxoatan kroketak, atune eta sagarrerrienak. Horize da igual produktori salduena. Guduz jakin zer zabiltzen preparaten hemen zuzenien? Bakizu, gu alakranakoak era, gu ultraizosten dugu arrain guztia, hau egiteko gordinik, da jateko, bakizu, garantia guztiekin. Da hemen tataki moduan, sesamo baltzata txuria pasa, plantxatik pasa, da gero moztu, da kimchi maionesa batekin ipitzen dugu. Gozo, eskerik asko. Zorregatik. Agur. Gudu jakin zein zen gaur eta gehizen salduten dan produktu edo, estrella zein zen? Produktu salduetan, antxoak ensalazon. Produktu estrella edo gehizen salduten dana? Gu zerratzetik gatoz eta gure produktu egiten salduten dana da bentreskie. Zerratzeko bentreskie fama oso ona dako. Geure egaluzi gazintze dau eta kosterako produktu da eta totale ona da. Produktu estrella ekardoguna da, tarrue egaluziena olibatan. Kampainedune da eta momentuz berau salduten gauze politxo. Gudu jakin ia zintzen gehizen salduten dan edo, dako zuen produktu estrella? Gure produktu estrella da lomo freskon dauen lomo gozitzea edo bentreski. Azkenen bi produktu nobedaden dauzenak, oso ondo saltzen diz. Izokina. Gu beti ezen, gu ketuak egiten ditugu, baina batez be el rei de la humao beti izan da salmoie. Eta orduan izokina, da gehien saltzen den, bai. Antxobie, filetie. Bai? Bai. Asmaten zu movimiento dauela? Bai, gaur politxoa zigara. Eskerrik asko. Barik usateko politxo. Egual dize be lagundaku? Elegantie. Bale, Bai, posik. Haulan esati dakola? Posik. Bale, eskerrik asko. Aur, bai. Bale, gudu jakin ia zein zen zeuen produktu estrella edo gehizen salduten dana? Gehizen salduten dana, beti, egaluzi oliba olizotan eta kantauriko antxoak edo bokar. Horretik, azkenin finien gure espezialidade bizek, da beti saltzen diez gehizen be bai. Bale, gudu jakin ia zer topaten duen gune honetan? Momentu honetan topatzen zirina da gune solidaizo bat. Kaso honetan, turnoka eitzen dan txosna solidaizue. Eta, gu Sagrado Corazon ikastetxetik gatoz, gegoariz delengoko turno eitzen dunek bolondrez moduen. Urtero torten gara barikutan eguerdi ordor arte, eta gero geukaka baten dunien eguerditzen, beste batzuk hartuten da relebu eta holan, domeka eguerditxera arte. Da hemen zer topaten duen, Bermioko geure produktu, bai marmitxe, atunerrie, eta bar. Arraina zer ikusiak ondana. Gentien mobiten da, torten da? Bai, bitu esate baterako frantses batxupe ikusi duzauntzek, bilbotar batxupe bai, da honi nioa hauantzek hasi baino ez da egin. Haulan jarraitzuti dakola? Bai. Gu gara izlano voluntaizu gamin dauzenak, Haunek eitzen da biharra. Hemen batxindan diru, dauz. Herri zen, nire batzu.
Igual gafa pilauz, daitzik ez da zutxue diru. Ordu handik itzin jatzue gafa paga, belarriko aparatu eta horretan, de 6 a 12 años. Horre itzin jatzo txati bete-bete. Aguduz jakin ia zer topaten zuen arraina sokonetan, azte buruen? Zer topate duten, ez da erreza erantzuti galdera hori egin izan. Bueno, azken finien onan atorreniko gehien bat ikustu dutena da dauzen postu barrizek, ez da gitz, iguale, itxasun inguruko produktu barrizek jateku, generalien, zaskanien neuri gehien modu dut edozten gauzia eta. Baina hortik aparte, bastakitz, igual herrizen modu natural batien sortu hauen jai giro hau, alde batetik hori, geure industriz erakusten eta bestetik jentintzako giro politxbetakon jaibet, ezta? Orduen niretzako halako nasketa bata, ezta? Produktu ikusi, disfruto basokie eta gero ikusko da, ezta? Geure lagunek eta egingo guzen barriek eta... Danatarako daut arti orduen. Bai, danatarako, bai. Herri honetan gainera, dakune asmukaz eta, beti dako asmu, danatarako, ondo pasateko, fijo. Arraina soka, aukera bat Bermioko produktok ezagutzeko eta, atarateko. Da gero giro oso ona. Gaur atxaldien kantarlauru egongo da kantaten, abiz batxabe bai, giro ondo pasateko. Egual dizebe lagundaku? Claro, lagundu da, orduen, dakintzak pilo dauz, ganera. Barkuen urteen eta horre gauzek, que... Danatarako tarti ongo da, azte buru danan. Bai, dana, ganera gauza asko. Ni uste dute hau oso politxe da, kanpoko jente etorteko, eta gu ondo pasateko. Gudu jakin ia zer topaten zuen asteburu honetan arraina azoka honetan? Erosketa batzuk, engu salmoi erosi eta igual arrainen bat, bazkaldu be bai, arrain herrie, eta ambientie, posadauen herri zen, eta gero parranda purtsu bet. Gaur gitzi, bizar gehiago. Oso ondo, orduen danatarako tartiok ingo zu, ezta? Asteburu honetan. Danatarako moten dago egunek. Asteburu luziek da ganera, gualdiz lagun. Bai, guk barikuen da zapatuen, da domekan domekan itziko txagu kanpotarrari libre eurentzako. Zer topaten duten, lelau, Bermioko jentie. Hori, pentsali dela inusetek iribet, baina egok bertoko jentie, berton geratuti be, garrantzitsu da. Ze nire kasun adibidez, neure lagun eta atoz gazteiztik. Horuen geuk itzen du apurtzu behin txarra, beste loko betxutako jentie etorteko. Eta, gupadako aukeri hemen juteko geure fabriketara eta bertan erosten. Hemen dauen giru bai, beste erabatera ikustezuz. Eta zatozen egin lagun bategaz, beste kanpoko bategaz, beste erabara. Zaran esaten da. Arrantzalen buseora kanpoko lagun batega tuten garala, hube bardin. Beste apresiz bat. Eta ikusten dugu bai, kalidadie, ondo antolatute dauela, eta guk inbitat jabon geure gauzek eta esaten dalez, emon eta zabolzazu. Janaria pintxoak eta zuritoak, sidra, txakoli. Asteburu osorako edo gaur? Ez, bakarrik gaur. Bai, San Juan de Gaztelo gatzetik gatoz eta orain hemen. Naiko ondo. Egual dize lagun, ganera sokie... Demasiao. Lehenengoko biderra da zatozena? Ez. Baina haiek bai, baina haiek dira Madrilekoa. Eguna Salamankakoa. Ni hemengoa. Bale, eskerrik asko etortiarren eta elkarrizketa emotiarren. Bai. Agur! Ia, Carmele, zeto paten zatoz azoka honetara? Niri hau azoki jaz gustaten ez ebez, bapez, zedalakon, konserberatako ugazaban jai bat. Eta dako zamin dauz papel beteta konserberak zelan da, euren itxarmena lortzi zinik eta hemen erosten duzun dandandana eurentzako da, fabrikantintzako da. Hau ez derreko jai bat. Eta lehen esaten zen, bai ezke lehenengoko Bermioko jaize da, eta nego luze baten datzin. Ez da egize. Maietzan baten bekintu zubi bat, azte santuko kintu harin egun. Honen biharrezanik ez dago. Niretzako da jai bat, lotxagarri ze. Da zetan natorren
ba, lagun batzukaz gelditzu nahielako. Bestela ni ez nintzen nango hemen. Bale, ba. Igez deigelenin degon nahi, gu engenien proteste gaitzik eta gazteldu gatze proteste gaitzik. Bestela? Erreibindikaziorako tartien. Hori da. Gizago, zetarako ikusko zu ganera. Ganera, bitu, politikuk ikusten zuz domekatako zantzitze. Balitzeke benetan, arrantzalia ze ikusi didakona, ba maonesko torkolki zain horbelez. Bueno, aurten ez haitxugu ikusi hemen, bai, bueno, hori be seinale ona alda esan, ez? Ez da seinale ona, lo basake nire izti dau makalik. Ez dinotxu motibo egaitxik. Horregaitxik, aiztidako makalik. Ez dinot gaize gaitxik, egun hemen gaitxik. Bueno, horregaitxik, bai, beste batzuko gondiez. Beste batzuko gondiez. Hombre, borroka merezi du. Egize da gu enginena lortu duguna eta hori argi dau. Bai, bueno, ikusten zubirengan zer dauzen. Kontserberak, orduen, usan dut sasoiz heldu, bai ezin nintzen heldu sasoiz. Hau beti dani sortu danikona, esan da, Madalen egunen lekulez, jai errebindikatibo bat, beti izan da. Azekeratan hasi ziren, presu, etorte ziren eskaporal guztizek, presuek, da gero, konserberak, beti izan da, jai errebindikatibo bat. Da zeitik errezen ez talakon. Orain, gaurko gaztik, pentsate madabien, hau da, lagoai txabal, aurrera boli.